www.radiogorgia.info. Manifestazioa antolatu dugu Arrotxapeako Osasunetxean mediku eta pediatra euskaldunak aldarrikatzeko. Urte terdi pasatxo daramagu aldarrikapen honekin, mediku eta pediatra aldaketa eskatu genuen, baina Nafar Gobernuaren aldetik jaso dugun erantzuna izan da eskubidea izan badugula, baina ez daudela behartuta eskubide hori bermatzeko. Orduan, bueno, hasieratik mobilizazioekin hasi ginen, 11 ekimen ekintza egin ditugu, kesak aurkeztu Osasun Bidean, jendekatea, okupatu dugu Osasun Etxea. Bueno, presionen bidez, momentuz, oraindik sendagile edo osagile euskaldunik ez daukagu, baina bai lortu dugula auzoaren, auzoko eragileen babesa. Eta uste dugu hortik jarraitu behar dugula, ez? Bide horretatik uste dugulako aldaketak eragin ditzakegula. Orduan, bueno, horri gaineratu behar diogu, azkeneko asteetan Nafar Gobernuak auzoko Osasunetxean mediku eta pediatra berri bana kontratatu dituela, eta babiak erdaldunak izan dira, ez? Orduan, bueno, egoera hori da, eta egoera horren aurrean, geratzen zaiguna da, kalera irtetea, eta gure hizkuntza eskubideak defendatzea, eta arreta zerbitzu duin bat aldarrikatzea. Hau txapuntu